umore hobia, energia gehiago, memoria hobia, arreta hobia eukin naizu. Eta hemendik urte batzuta zartxio ganin, dementzia, Alzheimerra eta holako gaitz degeneratibuk ekiditeko edo atzeatzeko biriga jarri nahizu? Kirolain, hori da zientziak bilona. Kirola. Zer daka kirola ze onura? Garuna eraldatzen du, neurona berria sortzen du, sinapsi indartsu guario, kaina, ikerkuntza ezberdin haude, zientzian biria seitzen nahi beste gabe, aipatu izan dut, nire kiroldegia zein den, mendian, alden guztietan, eta ezin baldin bada, itxian, eta ezin baldin bada, beak aipatzen duen bezala, zientzialaiak aipatzen duen bezala, lotura utziko bian, tetal oitako batekoa da. Aspiragoilua pasatzekun, bixixemar pasatzen baldin bazu, pixka bihotza azeleratuta edo azkartuta, hori da bilatzen dena, kirol bezala hartzen dena. Izan txeke pasiatu, eskairak jo, jetxi, nolabait bihotza muitu hazi. Behakin duten ikerkuntza da, 50 minutuko entrenamendu bakar batekin, saio bakar batekin, zure memoria hobetu egiten dela. Hoi bai, epe motzea, epe luzeako emaitzen egin matuzu, hastian 3-4 edo planteatzen dute, eta 30 minutu gutxinez, gutxineko saio 30 minutukuk. Honei buruz informazio gehiago zabalduko mezioz. Azkenin, hemen aipatutugun atal ezberdinetan energia zaintzen dugu, bai? Eta jarretuko gauza konpartitzen, oso guztua. Inkontzientikin dugu harremana, bai? Perfecto. Bai. Elikadura, hortan handik ez da sartu, ametsak, zehoz aipatu du, esperot, praktikatzen egotia. Eta bado detaile bat da, hoi dena nondo, gorputzin, edo bintza gorputzan ingurun. Gorputza faiatzen badu zoriontxo izan zaitezke? Noski baietz. Naiz gorputzak faiatzen duen, edo naiz gorputza ez don bere honin. Ja, gertatuko zaizu askotan, Ja, gorputzak ongi funtzionatzen bau, asko zerrezagoa da. Hoi ziurtan zaiut, ez da ziurtatu berri bakiz berke aski. Buruko minak azunin ez da inarraza, eta buruko minik etzunin, agian etza oroitzen. Piskatola funtzionatzeko gizakideak, gure osasun onaz konturatzen galtzen dugunin. Osasun onakin edo dena ongi dola, gorputza behintzat ongi dola, asko zerrezagoa da. Eta ze esan, ipatu bezala, kirola. Kirola bihotza pixkat azeleratzen duna. Ez bazu kirolikin, ez bazu ohitura hondilekan neurrian, dena neurrian. Proposamena, sartu interneten edo kartera fuerte baldin bazu, entrenatzaile bat egin itzain eta behagin zaitzala zure plana. Prueba de esfuerzo, importantia, ez dakiz zea dinakazun, gazte-gazti baldin baza, agian libratuko za, ia urtintzen hasi baldin bazaizu, prueba de esfuerzo batin, mesedez, bihotzak ikusteko, zure birikak ze almen duten, non zabiltzan, eta horren araberako bide bat jarri. Hoi da proposamena. Zure garuna hobetzeko, kirolain uan kontu neuki, Euskal Herrian biziga, eta aurten nahiko lehorra dihu, ez da beti hola. Batzutan euri jaiteo, eta euri jaiteo nin, batetik pereza izan jake, beste batetik, ez daka nonin, ez dakazu nonin, eman bizu beste proposamen bat. Kirolain eta divertitzeko gustatzen mazaizun. Baizu zein den, dantzatu, eta proposamena da musikoak. Jarri musikoak YouTubeen, pausuk ikasi, eta ez bakizu ez du importa. Inorre ez du ikusten nola izan dantzatzen, osake fuera. Pausu baldin badakizkizu, dantzatu, ikusiko zu. Arreta berko zu, gauza pila bat. Bukatzeko, bide honekin bukatzeko, aipatu kirolan onuran nagusiak, dila hipokampun, hemen tarte hortan barruan don garunan atal batin, non gure memoriakin harreman zuzena dakan, eta hemen korteza prefrontal esaten den horretan, gure funtzio exekutiboak edo ematen din hontan. Zer ikusi hau arretakin, atentziokin, garrantzitsua. Eta zer da gertatzen dena, oroitu, Alzheimerra eta dementzia eta holako somatizazioak atzeatzeko bide bat dela. Hau zientziak diona konpartitu dut.
hor utziko. Hala, aprobetxatu, eman aurra.